Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki. Erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, guretzat maitasunez betetako aita bat zera. Eskatzen dizugu arren, penitentziak garbiturik eta ekintza onak eginez zure aginduak bete ditzagula. Prest iristeko Paskoako festaburua ospatzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Exodo liburutik. Egun haietan jaunak esan zion Moisesi: jaitsi zaitez menditik, pekatu eginduta Egiptotik atera zenuen zure herriak. Laister asko okartu dira agindu nien bidetik, zekor irudia egin dute, eta haren aurrean auspeztu dira eta opariak eskaini dizkiote esanez: hau da zure jainkoa Israel, Egiptotik atera zinduena. Jaunak esan zion gainera: ikusten dut herri hau burugogorra dela. Utzi egidazu bada, nire haserrea hoien aurka sutu eta ondatu egingo ditut, eta zugandik herri handi bat sortu eraziko dut. Moisesek, ordea, honela otoitz egin zion jaunari, bere jainkoari: jauna, nola jarriko zera bada, haserre sutan, hain ahalmen handiz eta esku indartsuz, Egiptotik atera zenuen zure herri honen aurka. Hara zer esango luketen Egiptoarrek, asmo txarrez atera zituen jainkoak, mendietan hilerazteko asmoz, lurra zaletik ezabatzeko. Urrundu zure haserre subin hori, eta egizu atzera zure herriari egin diozun mehatxutik. Gogoratu zure zerbitzariak, Abraham, Isaak eta Israel, eta haiei zure buruagatik egin zenien zinau. Zuen ondorengoak zeruko izarrak bezil ugari egingo ditut, eta agindu dizuedan lurralde hau guztia betiko ondaretzat emango dizuet. Horrela, jaunak atzera egin zuen bere herriari egindako mehatxutik. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi, erruki zaitez nitaz jauna, agertu zure neurrigabeko bihotzona. Zuk eman jauna, arnas berri, sortu neregan, bihotz garbi. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan honela esan zien Jesusek: nik nire buruaren aldeko testigantza egingo banu, nire testigantza ez litzateke baliozkoa izango. Beste batek du nire alde testigatzen, eta jakin badakit haren testigantza baliozkoa dela. Zuek giza talde bat bidali zenioten Joani, eta hark egiaren alde egin zuen testigantza. Ez dut hau esaten giza testigantzaren beharrik dudalako. Zuek salba zaitezten baizik. Joanek argi egiten zuen kriseilu piztuaren antzera.
eta zuek alditxo batez bakarrik egon zineten prest haren argiaz gozatzeko. Nik ordea badut nire alde joanena baino balio handiagoko testigantza. Nik betetzeko aitak nire gain utzitako egintzak. Hain zuzen, nik egiten ditudan egintzek testigatzen dute nire alde eta aitak bidali nauela frogatzen. Eta bidali nauen aitak berak ere egina du nire aldeko testigantza. Baina zuek ez duzue inoiz haren ahotsik entzun, ez haren aurpegirik ikusi, eta haren hitzak ere ez duzuen baitan lekurik. Hark bidaliarengan ez sinisteak erakusten duen bezala. Liburu santuak arretaz aztertzen dituzuen, betiko bizia haietan aurkituko duzuelakoan. Horra bada, liburu santuek ere nire alde egiten dute testigantza. Halere, ez duzuen niregana hurbildu nahi betiko bizia izateko. Ez dut gizakien gandiko ohorerik onartzen, baina ongi ezagutzen zaituztet eta badakit ez duzuela jainkoa maite. Nire aitaren izenean etorria naiz ni, baina zuek ez nauzue onartzen. Norbait bere izenean etorriko balitz, hura bai onartuko zenukete. Nola sinetsiko duzue zuek elkarri ohore ematen ahalegintzen bazerate, eta jainko bakarraren gandik datorren ohoreaz arduratzen ez. Ez uste izan aitaren aurrean nik salatuko zaituztedanik. Moisesek berak zuen esperantza duzuenak salatuko zaituzte. Izan ere, Moisesi sinetsiko bazeniote, niri ere sinetsiko zenidateke. Nitaz idatzi baizuenarek, baina hark idatzia sinisten ez badezue, nola sinistuko duzue nik esandakoa. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Bitz bakarra, Garizumako laugarren ostegun honetan, Garizuma ibilbide bat da aurrera goaz, batez ere Garizumako ekintzak, zaten dira alde batetik otoitza, beste alde batetik limosna, eta hain zuzen ere azkenik baraua. Hiru horiek ditugu, otoitza, limosna eta baraua. Ez nahi ez limosna bakarra diru ematea eta baraua ez da bakarra ez jatea edo gutxiago jatea. Beste moduetara ere entenditu dezakegu. Limosna izan daiteke denbora dedikatzea, behar du jendeari, baraua izan daiteke alperrikako ekintza batzuk pixka talde batera utzi eta beste hobeak burutzea, baino azken finean ibilbide horretan aurrera goaz. Eta ibilbide horretan Jangoikoaren hitzak oso toki berezia du. Eta, hain zuzen ere, mezetan egunero Jangoikoaren hitza entzuten dugu. Horregatik bi hitz bakarra esango ditut gaurko irakurgaien harira. Lehenengoan agertu zaigu nola Israelek egin zuen pekaturik handiena. Garai hartan, itun zaharrean pekaturik handiena idolatria zen. Hau da, Jangoikoaren tokian beste zerbait jartzea. Kasu honetan, urrezko zekor bat. Garai hartan tentazioa olakoa izate zen, batzuk eukitzen zituzten Jangoiko bezala kokodriloak, beste batzuk zezenak, beste batzuk kaso behia, edo zein kasutan ikusten zuten animali bat sendoa, fuertea, eta norbait gure gainetikan dagoena bezala aitortzen zuten eta bera adoratu egiten zuten. Hau da, Jangoikoak egindako abere bat, Jangoikoaren tokian jartzen zuten. Herri askok. Eta tentazio handia zen, eta Israelek ere pekatu hori egin zuen. Horregatik hitz egiten dio Jangoikoak horrela Moisesi. Ez benetan suntsitu nahi zituelako, baizik eta azpimarratu nahi zuelako pekaturik handiena zela. Beste pekatu guztik, kasik esan genezake Jangoikoak asko zaz ere begi ulerkorrekin eta esan genezake halako erruki handiarekin, hau ere bai, baino beste guztiak izugarrizko errukiakin
ikusten zituen jainkoak ahuleziaren ondorio baitziren, baino idolatriak bazuen halako kutsu ideologikoa, jainkoaren tokian beste zerbait, beste norbait jartzean. Gure garaian ez dugu tentaziorik, gure inguruan behintzat animaliak adoratzeko, edo ardia, edo zezena, edo jainkoaren tokian jartzeko, baino beste gauzak jartzen alditugu jainkoaren tokian, jainkoa ahaztuta, pentsatu dezakegu batzutan teknika, edo dirua, edo boterea, edo euskalo, baditugu bestelako idolatrietan erortzeko tentazioak. Eskatzen diogu jainkoari lehenengo agindua beti bihotzean eduki dezagula, bera beti lehenengo tokian. Eta gaurko evangelioan ere Jesusek hitz egin zien, batez ere hitz egin die farisearrei, eta oso zuzenean aipatzen die berak benetan erakusten duela Moisesek erakutsitakoa. Eta Moisesek berataz hitz egin zuela. Eta Moises ez dutela ulertzen. Eta Moisesi ez diotela sinisten. Eta horregatik ez dutela Jesus behar bezala onartzen. Hoxe da, Jesusek garbi utzi nahi diguna. Itun zaharra eta itun berria ez dira kontrakoak. Halako jarraipen bat dago. Sakonagoa da, itun berrian agertzen den revelazioa, beste esan genezake askozaz ere aberatsagoa, beste modu askozaz ere humanoagoan eta agertzen dire jainkoaren revelazioko gauzak, baino halako jarraipen nagusi batekin. Eskatzen diogu bada, jainkoari guk bai sinistu dezagula Moisesek erakutsitakoa eta Jesusek guri erakutsitakoa. Egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, hain zuzen ere gaixorik daude guztien alde, egunero bezala eskatuko dugu, medikuen alde, osasun langile guztien alde, eskatuko dugu, baita ere bakarrik dauden guztien alde, triste dauden guztien alde, eskatuko dugu, denoi jainkoak fedea eman dezaigula, fedearen argiak gugan itxaropena sorraraziz. Eska dezaiogun jaunari entzun arren jauna. Pekatarion ama, Virginia zaitugu, zugan gure bihotza, guk ipintzen dugu, zugan gure bihotza, guk ipintzen dugu. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jainkoari eskaintzerakoan, jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Iguzu jainko ahal guztiduna, sakrifizio honetan eskaintzen dizugunak fruitu eman dezala eta gure ahulezia sendotu dezaigula gaitz guztien aurrean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin, gora bihotzak jaunagan dauzkagu, eskerrak jainkoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu jainkoiko alguztidun beti ireko horri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak. Bera, bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Virginia gandik jaioa. Berak, zure nahia betetzeko, eta zuretzat herri santu bat irabazteko, gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guziekin, guk ere, zure ospe eta aintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santo, santu, santua, diren guztien jainko jauna,
Zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi eta ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta guztientzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildurgabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Zurea dezu errebitza, zureak ospe eta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna zuk esnada apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa dan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jauna, zuekin, jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin emaiozue pakea elkarri. Holako keinu bat eginez. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maila deituak.
Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, zure gorputza hartzeak gure pekatu guztietatik garbi geitzala. Eta beti senti dezatela denek zure laguntzaren indar guztia. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Berinka zaitzatela jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti. Eskerrik asko jauna, gogan zaudelako. Eta zure biziaz bizi garelako. Eskerrik asko jauna, bihotzetik. Eskerrik asko jauna, orain eta beti.